Egunon, hemen gaude Iruñako Aldezarrean, korrika hemendik pastuko dela. Zer moduz? Bai, zui ere, ongi hemen, gustora, bai. Korrikan parte hartuko duzu? Bai, begira, petoak saltzen ari gara hemen, jendeak petoak eskuratu ahal izateko Aldezarrean, eta postua jarri dugu oraintxe bertan, eta animatzen den, korrikalariak animatzen diren peto hartzera. Eta jende handitz hurbildu da petua erostera? Bai, jarri baino lehen jada galdetu digute petori genukan, eta ari gara, eta jarri berria dugu, hasi gara duela minutu bat edo. Eta zenbat peto ekarri dituzue gutxi gora bera? Kutsa oso bat, ez dakit zenbat dauden, agortu arte, ze daramagu azken abaindutik petoak saltzen, baina azken hilabeta izaten ari da mugimendu handia petoekin, baina kutsa bat 300 edo gutxi gora bera. Hemen, auzoetan ere badira, bada petoneta ere bai, Eta korrikako eguna suposatzen dut gustatzen zaizula, zergatik uste duzu berezie dela? Korrikak ukitzen duelako bihotza, ukitzen duelako osunkigarria da, bai? Jendeari gustatzen zaio, euskararen alde eta euskara babesteko eta AEK babesteko ere ezinbestekoa delako. Ni AEKako irakaslea naiz eta oso importantea da guretzat, sustapen hori egitea eta sostengu ekonomiko hori ere nola ez. Eta uste duzu orain etorko diren gazte berriendako, belaunaldi berriarendako, garrantzitsua dela korrikaren sentimendu hau zabaltzea? Bai, oso garrantzitsua da, ze korrika bizitzen duen orok azkenean oso zapore ona izaten du, eta bai naziogintzarako, bai hau da, hizkuntzak aurrera egiteko ezinbestekoa da oraindik. Inoiz bukatuko dugu edo egingo dugu nahi dugulako, baina ez behar dugulako, ze azken korrikak 45 urte ditu eta hasierako helburu berarekin segitzen dugu. Bale, eskerrik asko. Ongi pasa gaur eta korrika egin. Bai, zuei, min esker. Zuri. Egunon, gaur korrikan parte hartuko duzu? Bai, horretarako etorria Aldezarrea, bai. Eta zenbat espero duzu egitea, zenbat kilometro? Ez kilometro ez. Esartuko gara, jendea unitz egongo da, orduan hori biliko gara. Jende artean eta gustora. Eta zer espero duzu gaurko korrikako giroaz? Gozatzea, jende artean gozatzea, eta Nafarroko hiriburuzagian euskara entzun dadin, han eta hemen, eta jendeak jakin dezala. Euskaldunak bertokoa garela eta euskaraz aritzen garela. Eta orai, euskararen erabilera ere aipatzen duzula, zer espero duzu, nola ikusten duzu euskara gaur egungo gazteen artean? Ari gara, nik uste dut, erabilera areagotzen ari dela, egia da ere erdararen eragina somatzen dela gazteengan bereziki, baina nik uste dut adinaren kontua ere izaten dela, baina Nafarroan ikuste dut D-ereduak baduela sendotasuna eta behintzat euskaraz badakigu eta orain egin behar duguna da karrikara atera eta solastatu. Euskaraz bizi ez eta euskara erabili. Horixe bera. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, aio. Aio. Hemen euskaldun izatea bezala. Euskara da kanporata, denok korrikara. Eta denok korrikan gabitzen zarete, baina behin pankarta pasatakoan. Izarko morain, lekukoarekin. Euskara lau da esan, gure pele herria. Handikan baitu korrikak Atarratzetik eta iritsi da Iruñera. Iritsi da korrika. Salvadorren babesean, emanen gurena. Gure peletik ibora, abia da din korrika. Gure peletik ibora, abia da din korrika.
Euskara da kanporata, denok korrikara. Egunon, norekin gaude gaur, nola izena duze? Magi, Isei, Lur. Eta korrikan parte hartuko duze? Bai. Bai, zenbat espero duze korrika egitea, haunditz? Bueno. Korrika egiteko prestatu zarete? Bai. Bai, eta zer egin duzue? Entzaiatu, korrika egin duzue beste egunetan? Bai. Eta ikusten dut petoak eta dena ekartzen dituzuela, prest zaudete zuek ere bai. Ikastolan edo eskolan zerbait egin duzue? Ez. Ez? Ez, zuk bai, zer egin duzu? Kanta ikasi, eta gustatzen zaizu kanta? Gaur, Egin du kanta, ber. Peio. Peiok, eta gaur kanta gogoz kantatuko duzue? Bai. Zek, nik badut galdera bat. Nor da zuetatik azkarrena, norek egingo du korrik azkarren? Zu azkarrena zara, bai? Vale, pues eskerrik asko. Ez dut askorako ematen. Zer da zuei ere korrika egunetik gehien gustatzen zaizuena? Badagoen giroa ez da, eta itxoitea pixka bat, eta badator korrika, eta gero egin, eta gero giroa dago oraindik ez da? Eta ze plan daukazue korrika eta gero, pues? Hemen geratu, ez dakigu. Pintxo bat hartu gustora. Vale, pues eskerrik asko. Zuei. Ongi pasa, bale? Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen. Ez da nekerik, Eta gure mintza eraz denok arroga zen. Gure peletik Bilbora lekukoa gidatzen. Izakatea eten gabe, oro blaster guazen. Gure peletik Bilbora, abiada Atarratzetik Bilbora, oraingoan atarratzetik Bilbora. Iruña barrena, Euskara da kanporata, denok korrikara. tipi txapa. Eta orain bai, aldaketa, orain launika peña. Gorenean ikusteko euskaldunon hizkuntza. Korrikazale guztiek hause eskatzen dute. Nola Hemen gaude Iruñeko Gaztelu plazan, nola da zuen izena? Julen. Ekai. Aimar. Eta korrikan parte hartuko duzue? Bai. Ikusten dut eskuetan zerbait duzuela. Nola izena du edo zertarako da? Lekukoa eta erabiltzen da mezu sekretu bat gordetzeko. Mezu sekretu bat gordetzeko, eta zuek ere jarri duzue hor mezu sekretu bat? Ez, eta non egin duzue lekuko pollita hau? Gure etxean eta gero palitu diegu. Oparitu diezue? Norei oparitu diezue? Ekaieri, oiereri, eta aran eta lideri. Orduan pila bat egin dituzu, Eta nondik heldu zarete zuek? Donostitik. Donostitik, eta zari zarete hemen Iruñan, pues? Iruña ezagutzen pixkat. Iruña ezagutzen, Iruñako giroan ere korrika egiten, eta zuek Donostitik korrika hasta azkenean pasatzen da, ez? Bai. Bai. Eta parte hartuko duzue? Bai. Bai. Eta zer da gaurko egunaz gehien gustatzen zaizuena? Korrika egingo dugula. Korrika egingo dugula. Korrika egingo duzuela. Eta zuek etxean eta lagunekin euskaraz hitz egiten duzue? Bai. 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 Ze ongi pozten naiz? Eta azkeneko galdera bat. Nor uste duzue dela zuetatik azkarrena? Norek egingo du korrika gehien? Nik ez dakit. Nik ez dakit. Ez dakize? Bueno, eskerrik asko, eta Nik uste du nik. zuk. Claro. Bueno, igual ez dakit, baina hundien azara ere bai? Ez, naiz altuena. Altuena. Pues eskerrik asko eta arrasongi pasatu eta azkenean ere korrika gehiago egin. Gaur ez nekatu, indarra gorde. Bale. Eskerrik asko. Ez horregatik. Esker mile, baldua dagon presia bezate. Peñak ere, euskalaren alde. Peñak ere, Peletik Bilbora, abiada Peñak ere. Euskara da kanporata, Eta denok la única ere. La única ere. Dezala, euskal jendarteak. Iruña, gora besoak. Bihurtuz datozen Gora la única. Amarren Gora eta San gau Fermín. eskorrika eta euskara. Euskaldunei eskerra, bizturik zugarra. Bepeletik Bilbora, abiada Atarratzetik Bilbora. Bepeletik
Egunon, nola da zuen izena? Usue eta Maia. Eta nondik heldu zarete? Nidan Ibanetik eta Iturramatik. Eta Iturramatik. Gaur korrikan parte hartuko duzuela ikusten dut, ez? Petoak dituzue? Bai. Bai. Eta zenbat espero duzu korrika egitea? 2 kilometro. Iturramatik alde zerrara. Eta Iturramatik oraindik ez da pasatu, ez? Ez, gero pasatuko da, eta gero joango gara jatera eta. Ah, pues te gustora. Orduan ze plan daukazue korrika eta gero? Pues joango gara lagun guztiak jatera, zentrotik da. Eta lagunekin euskaraz egiten duzue? Bueno, ez asko, baina nire ustez korrikan dela eta gehiago ingo dola. Eta uste duzu garrantzitsua dela zuen lagunekin euskaraz egitea? Bai. Bai, euskara ez galtzeko. Euskara ez galtzeko. Nola ikusten duzue euskara gure belaunaldien artean? Bueno, Iruñan ez da asko hitz egiten, baina gero Donostin ja gehiago. Eta berdin. Vale, pues eskerrik asko. Zuei. Mil esker. Aio! Abertzea gabe, ez aizkela bizi. Rugbirariak zarete zuen, sasaiko zaudete, klaro. Gure teletik Bilbora, abiadadin korrika. Gure teletik Bilbora, abiadadin korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Eta orain aldaketa. Gure teletik Bilbora, abiadadin korrika. La única kaldapari. Abiadadin korrika. Peña, Euskara da kanporata, denok korrikara. Peña, Bilbora, abiadadin korrika. Peña, Bilbora, abiadadin korrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Egunon, nola izena duzu? Martin, Eta zenbat urte dituzu? 10. 10. Nondik heldu zara zu? Pues, Iruñetik. Hemen guaztara. Eta norekin etorri zara? Lagun batzuekin eta nire ama. Eta nire arreba. Lagunekin eta familiarekin. Eta ikusten dut petoa duzula. Korrika egingo duzu gaur? Bai. Bai, eta zenbat espero duzu egitea? Haundit? Bueno, ez asko minon, bai, korrika. Ensaiatu duzu zerbait, prestatu zara? Ez. Ez, bueno, orduan egingo duzuna eta listo. Eta gogoak dituzu korrika egiteko? Bai. Ikastetxean zerbait egin duzue korrikaren inguruan? Kanta ezagutu edo horrelako zerbait? Bai, kanta ezagutu eta egin ditugu petoak eskolan eta eskolako korrikara ateratzeko. Ah, eskolako korrikara egiten duzue, eta nola da egun hori, nola da? Pues ateratzen gara kalera korrika egitera. Hemen Iruñan barna aldezarretik? Bai. Ah, eta gustatzen zaizu bestia? Bai. Bai. Bueno, pues eskerrik asko eta ongi pastu gero korrikan. Vale. Ala, jo, mil esker. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Peña, kere! Ata zara egunon, iritsi da korrika! Lasai, lasai, tokian, salto, salto, salto! Akrobatak, trapezistak, herri honen Eta kontuz! bidera Toki batetik pasatu gara! Gure euskaltegia, gure bihotza! Hemen! Iruñuko hirurogeita bost egunek! Haikak dira ematen du! Hiria entzat! Hau euskaltegiak! Gora ira! Gora legitza! Eko ekilibristak, zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri garoko gara. Egunon, norekin gaude orain? Ni Maigi naiz. Eta Lander, Eta nondik etu helduztaten? Bilbotik. Bilbotik. Bilbotik, Iruñeraino korrika egitera? Bai. Egon gera asteburua elurretan, eta orduan bueltan, esan dugu, korrika mendikan pasatzen denez, hemen geldituko garela eguna pasatzera. Ze plan, ona! Eta zer egingo duzu korrika eta gero? Bazkaltzen dugu eta gero goaz Bilbora, berriro.
Zure lehenengo aldia da korrika egiten? Bai. Bai. Eta zer espero duzu? Egingo dituzu kilometro handit? Bai, eta divertigarria izatea. Divertigarri izatea egia da egun hau, ongi pasatzeko eguna dela, ez? Zer da gehien gustatzen zaizuna zuri gaurko egunaren inguruen? Bueno, jende asko elkartzen dela, ez denok helburu batekin, eta pozik egon, lasai egon, kirola pixka bat egin, eta igandea ondo pasatzea, eta hori, Uste duzue gaur egun korrika garrantzitsua dela? Ni baietz pentsatzen dut, ez? Gainera, hemen Iruñean edo badaude zona batzuak agian ez dela inbeste erabiltzen, eta jende animatzea ere euskara ikastea, euskara erabiltzea, eta oso garrantzitsua da, bai oraindik bai. Nola ikusten duzu euskararen egoera orain gazteen, eta helduen artean ere? Askotan esaten da gian, gazteek ez dutela erabiltzen, baina egia esan da, badaude, gero musika arloan adibidez talde gehiago, jaite dutela beste musika mota bat eta euskeraz, eta uste dut, badaudela segmentu batzuk agian ez dutela erabiltzen, baina badaudela beste segmentu berri batzutan ere sartzen ari dela, eta beti hobetu daiteke, baina uste dut ez dagoela gaizki, hobetu daiteke. Hobetzen ari dela, ez pixkanaka? Zuek etxean eta lagunekin euskaraz egiten duzue? Bai. Bai, pozten naiz? Eta korrikaren abestia gustatzen zaizu? Pilo bat. Pozten naiz. Pues eskerrik asko, eta arrasongi pasa, eta Bilbon ere disfrutatu korrikaz. Berdin, eskerrik asko. Zuei. Mil esker, Kaltegiari, mila esker! Atezarra, egunon! Hatxoa gure kontortzionistak, bailazoak, eskapistak, euritean solistak, bidera atera gara, kultura atera gara, herri zeri garoko gara. Egunon, norekin gaude orain? Miriam eta Ibar. Eta nondik heldu zate, nongoak zarete? Legeitxarrak. Eta zer egiten duzu Iruñan, korrika egin behar duzue? Bai, behitu hasi ginen atarratzen. Atarratzetik maulera, mauletik erronkari, Zangotza, Zangotzatik Andozin eta gaur Iruñan. Eta nola konpondu zarete hainbeste korrika jarraitzeko? Aldo izan moduan, baina motibata zalan gauzen ez, gauzan gatxik eta umiaz gainera, karruaz, aurrera botata, korrika, furgonetan atzetik, atarretik 4 kilometrotara junginan korrikan, eta gero desmonta karrua, kotxian monta, kotxian berriz maulera, ez dakize, hola egin do. Baina ondo antolatzen gara, ondo antolatuta daukagu, gutxi gora bere ikusten dugu ze zirkuito dagon, eta jarraitxuz, egi esan da, menaparroa merezi dau, sustatzia pizkatxu bat euskera, bestia, eta hemen gagoz, ez? Zer da korrika zuentzat? Zer erran nahi du? Euskara sustatu, ez? Gixen bat, euskara eruatia Euskal Herriko puntu guztietara, eta izatia gixen bat bizitzeko modua, ez, euskara? Bai, euskara sustatzeko atzanean modu bat, ez? Modu oso erakargarria eta ikusgarria jentiak ikusteko, badaukaule hizkuntza bat, eta aurrera pizkatxu bat babestu eta impultso bat moteko. Nola ikusten duzue korrikaren euskararen barkatu egoera orain? Zer igual hobetuta, baina lan asko ondio itxeko dago. Entzuteko herri guztietan euskera. Bai, egia da. Eta nola ikusten duzue korrika azken urte hauetan aldatu da, duela urte batzuekin aldenduz, edo? Bai, babesa gero eta gehiago da, baina aldi berian gero euskeraren erabilera bajatzen ari da. Orduan da pizkatxu bat, horregaitxik gago zamen, ez? Pizkatxu batia
ematen diogun indar pizkatxu bat horri, ze bai, geroago eta babes gehiago dauko korrika, kilometro gehiago egiten ari gara, baina euskararen erabilera bajatzen ari da, orduan, egin beharreko guztia aurreraz botatzeko. Zer esango zenioke gazte bati euskaraz dakiena baina ez duena inoiz erabiltzen? Animatuko nioke, azkan baten inklusiboa da, ez? Gauza batek ez dau besteak entzen, herri txiki bat gara eta gure hizkuntza babestu behar dugu. Bai, nimik hauin. Baina ez. Zer bestela hori azkenian atzera botatzen dut eta ez, baina miko hauin. Vale. Animako nituzke, oso politxa da, eta geruta hizkuntza minoritario honek aurreratze egin herria beratzago bat bihurtzen ari gara. Gure kulturia da, bai, ez? Hizkuntza gure kultura parte da, eta ez dugu nahi galdu, orduan berbain jo. Gure kultura eta sentimendu bat ere bai, ez? Amankomunean dugun sentimendu bat. Bai, niretako kulturia dana da sentimendu, ez da? Bai. Nondik gatozen, da. Bai, eta azkanean korrika baten ikusten da sentimentu guztia non dagoen, oso emozionantia da, ez? Ikusten zela jente bat, ez da benik euskararekin edo euskal kulturarekin bat egiten dano gaoz, amen, ez? Orduan, horrek animatzen dago aurrera jarraitzeko. Eskerrik asko bikote, arrasongi pasa, bale? Mila esker. Aio. Ofizionista, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri igaroko gara. Antxe poliki! Aldapa, la única! Beñak ere! Lasai! Dantza! Lekuko aurrean ikusi nahi dugu! Bidera atera gara, herriz herri igaroko gara. Egunon, Iruñeko Aldezarrean gaude, eta nola izena duzu zuek? Izar eta Jon. Eta nondik heldu zarete? Durangotik. Bizkaitik gatoz. Eta han korrika pasatu da? Ez, handina ez. Eta zer egiten duzu hemen Iruñan? Egin ginen korrika Baltierran, atzo goizean. Eta gero joen ginen Berriozarrera eta ona egiten korrika. Ikusten dut leku askotatik pasatu zaretela. Zer da korrika zuentzat? Euskara animatzeko jai modoko bat. Zuk zure lagunekin euskaraz egiten duzu? Bai, normalan bai. Poste naiz. Eta korrikako abestia gustatzen zaizu? Bai. Eta galdera bat, ikastetxean korrika landu duzue? Bai, gero bai, egoenean dau korrika txikia eiteko Durangotik eta. Nola ikusten duzuzu korrika urte hauetan? Asko handitu dan aldarrikapen jai bat, ezta? Urterik urte ikusten da gero eta indar gehiago hartzen dabela, eta beharrezkoa dela, euskara zabaltzen jarraitzeko. Nola erakarriko genituzke igual gazte gehiago? Kontzientzia hartzen, euskara dela batzen gaituen hizkuntza txiki bat, munduen bakarra dana, eta zaindu beharrekoa. Eta nola azalduko zenioke korrika zer den, igual Euskal Herrikoa ez den norbaiti edo korrika ezagutzen ez duen norbaiti? Herri txiki honek, lehen esan doan moduen batzen gaituen hizkuntzi euskara dela eta euskara laguntzeko eta bultzatzeko egiten dugun zorokeri handi bat, ezta? Korrika ibiltzea 24 orduz Euskal Herri osoa zeharkatzen, honetan gauza magikoa dela. Eskerrik asko biei, eta oso ongi pasa hemen eta Durangon. Eskerrik asko. Zuei.
Egunon, nola izena duzue? Lur eta Aitz. Eta zenbat urte dituzue? 10. 10 eta 7. Norekin etorri zarete gaur? Familiarekin. Familiarekin, eta korrikan parte hartuko duzue? Bai. Zenbat uste duzue korrika egingo duzuela? Haunitz? Zerbait prestatu zarete? Ez. Ez. Bueno, baina kirola egiten duzue orokorrean? Bai. Bueno, orduan, ongi egingo duzue. Eta ikastetxean, zerbait egin duzue korrikaren inguruan? Petoa margotu? Bai, petoa margotu dugu. Bai. Petoa margotu eta korrikaren abestia ikasi duzue? Bai. Bai. Gustoko duzue? Bai. Bai. Bueno, eskerrik asko eta oso ongi pasa gaur. Agur. Itxi dira txarangak, jarauta kale honetan! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Ederki ari zarete lekuko agora, hortxe bikain! Hemen gaude! Hemen gaude! Alde zarrean barrena! Aldapa txikia! Gora lekukoa! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Eta eskerrik asko neskat pankartan ederkiera Egunon, norekin gaude orain? Iñakirekin, Iñaki, eta norekin etorri zara? familiarekin, bi alaba eta semea eta bikotea. Korrika familian egingo duzue? Bai, banatoze tuteratik eta oin gaur Iruña egingo dugu. Tuteratik, eta tuterakoak zarete? Ez, tuteran egin dugu korrika, Bizkaitarra gara. Eta asteburu pasa, etorri gara korrika lekuz leku korrikitera. Eta nola zegoen tuteran giroa? Apolita, berezia. Berez tuteran ez dago egoera korrika egiteko euskalduneta, baina bentsat giroa polita zen. Poste naiz. Eta hemen Iruñan zenbat uste duzue egingo duzuela korrika? Ditugun logistika ditugula, askorik ez, baina, bentsate giroan murgilte egon gara eta ondo. Zuen egunerokotasunean familian euskaraz egiten duzue? Bai, euskaraz egiten dugu bai. Poste naiz, eta nola ikusten duzuen euskararen egoera? Kezkagarria da. Etzeraka dabil iten erabilera eta orduan, animatzea mundu guztia egitera. Eta ze plan daukazue gaur korrika eta gero? Etxera bueltatzea, bihar lan egiten dugu, así que... Bueno, baina asteburua ere probestu baduzu ongi dago. Bueno, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Zuei. Ateagatik! Mantendu tartean da zuek atzean bikain Amaia, mila esker! Txalo bero bat iritsi da korrika! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Kale nagusia egun on! Iruñeko aldezarrean bihotzean bete-betean eta batuko bazarete lasai! Behin lekua pasatakoan! Gora besoak Iruña! Txalo, txalo, txalo! Ederra egin duzue! Kale nagusia! Blaitu dugu! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Lekuko hementxe ederki zaude! Argazkirak orain irri egitzazu? Bikain! Egunon! Hemen gaude Gazteluko plazan kuadrilla eder batekin gozaltzen daudela. Nondik heldu zate? Arrasate eta Aramaixo. Arrasatetik eta zali zarete? Eta Aramaio. Eta barkatu. Eta zali zarete hemen Iruñan? Korrika itxera etorri gare, atzo Garesen egon ginen eta gaur hemen Iruñan. Korrika ingo dugu. Eta giroa nola ikusten duzue? Oso politxa. Bai, asko usatzen jako giroa. Egualdixape asko laguntzen da, orduan zoragarri. Eta leku desberdinetan egontzate guztira, zenbat kilometro egin dituzue gutxi gora bera?
50 metro. Baina hori garesen gauen kilometrotxo bat edo, gaur ez dakizen bat ingo dugun, da gero ja gure herrian, Arrasatean, eta igual Bilbon. Noiz pasatzen da Arrasate Bilbo ingurutik? Arrasatetik ostiraletik gauera, osea ostiraletik zapaturako gauan. Eta nola espero duzueango giroa? Jendetsua bebai, eta ona goizaldeko 3:00etan, ba imaginau, zelako girua gongo da. Hanengo faixa, hemen gozarixa eta ana faixa. Arrasongi, arrasongi. Bueno, ba, mila esker, eta arrasongi pasa, disfrutatu korrikan. Zuei! Lasai, lasai! Salto, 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 Iruña! Salto! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Ez etorri gure gana, distantzia pixka bat. Ederkeari zariete! Euskal Herria korrikan! Haupan Peña Federazioa, Raken Endika eta konpainia! Morane kupa! Haupan Peña! Egunon! Kaixo. Norekin gaude gaur? Astigarratik etorri familia bat. Eta, Iruñan korrika egingo duzu, ez? Ikusten dut? Bai. Gogotsu zaudete? Bai, oso urduri, oso gotxu, oso pozik. Bai, emozionatuta. Poste naiz, poste naiz. Eta zenbat korrika egitea espero duzu gutxi gora bera? Bueno, gutza uste iguna, ez? Oso sasoikoz gaude eta azkenen aldan egiten da, euskararen alde. Baina garrantzitsuena da parte hartzea, ez? Bai, zalantzari gabe gaur egingo dugu Iruñan, eta asteazkenean Donostian, eta Baldegon guztietan. Poste naiz. Zuen eguneroko bizitzan, euskarak ze garrantzia dauka? Eguneko eguna. Gu euskaraz bizi gera, euskalduna gara, eta ez dugu esfortzu berezirik egiten euskaraz bizitzeko, baina egia da batzutan kostatzen dela inguruak ez duelako asko laguntzen. Baina, bueno, guk euskaraz bizi dugu eguna. Nola ikusten duzuen gazteen orai euskararen erabilera? Nik uste du gaztek guk nahi baino gehiago gutxiago egiten duten inpresioa dugula, baina gazteak badu zerbait berea, eta da sekulako indarra, eta benetan motivazioa topera duenean gaztea edo zer gauza egiteko gai dela. Gero zahartzen goazen neurrian indarrak galtzen edo akitzen edo desberdin bihurtzen hasten dira, baina gazteek nik uste du gerozta gazte gehiago dakitela euskaraz, gure garaian baino jende gehiago dakila euskaraz, eta orain falta zaigula klik hori egitea egunerokoan erabiltzen hasteko. Eta zer esango zenioke klik hori egiteko? Nik ez dute pilula magikorik, bihotzetik ari naiz, eta bihotzera iristea zaila da. Orduan, ez dakit, nik uste formula berriak ere behar ditugula gazteen bihotzetara iristeko eta motivazio hori puntxa handi batekin indartzeko. Eta uste dute gazteak presente daudela korrikarekin, parte hartzeko gogoz daudela? Nik uste dut gaztea mugitzen dela, korrika bezalako ekintzetan. Agian mugitu behar dugu denok gehiago gaztea mugitu daitezen gehiago euskara bultzatzeko. Eta zergatik uste duzu ere ikusten dut familian etorri zaretela eta zuen seme-alabei sentimendu hau transmititzea. Zergatik da garrantzitsua? Argi dago, bizipenetatik erekitzen ditugulako sentimenduak eta bizi baldin baduzu txikitatik edo berdin da adina, txikitatik edo zartzaroan ere. Bizi baldin baduzu, beste ez dakit, unkidura bat sortzen delako eta hori memorian gelditzen da. Gero agian gaztelera zarituko direla momenturen batean, baina memoriak gero berriro egiten ditu olako zea txikiak, izpi txikiak eta esperantza dugulako beraiek ere euskaraz bizitzeko aukera izango dutela. Poste naiz. Zuek ikastetxean zerbait egin duzuen korrika lantzeko? Bai. Kontatu? Abestia ikasi duzuen? Bai. Eta petoak margotu dituzuen? Bai. Eta ikastetxearekin korrika egingo duzue edo zuek zuen kabuz? Bai, ikastetxearekin asteartean edo asteazkenean jungo gera Donostitik. Poste naiz. Asko disfrutatu. Bai, berdin, Esker mile zuei. Berdin. Ale. Aio, mile esker. Peñak ere!
Egunon, norekin gaude orain? Nik Pablo dut izena, Pablo, eta nondik heldu zara? Irunberritik. Irunberritik. Korrikan parte hartuko duzu, ez? Bai, hala da, atarratzen izan nintzen, irteera egunean, Irunberren ere korrika inuen, eta gaur ere, alde nenean korrika pixka egingo dugu hemendik Aldezarretik, bai. Zer da korrika zuretzat? Zer sentimentu duzu korrikarekiko? Oso zirraragarria da. Bai, beti burua torkit, furgoneta aldu aurreko momentu horiek oso urduri sentitzen zarela eta bai, oso motibagarria edo da niretzako. Bai. Korrika egiteko zerbait prestatu zara, ala... Bai, orain dela 2 urte azkenengo korrikan entrenamendua egin nuen, bai, hala da. Ikusten dut orain ere goxo zaudetela, ez? Korrika ez dela bakarrik korrika egitea, baizik eta giro polita sortzen da. Hori da, hemen ederran ikusten da hemen inguruan, badagola eguzkitsua, giro ederra dela, eta bai, korrika egiteaz gain badagola tartea ere pintxo batzuk edo pote batzuk hartzeko, beraz, bai, gustora egoteko tartea badugu, bai. Norekin etorri zara? Familiarekin, bai. Eta haiekin ere euskaraz egiten duzu? Bai, noski, gu etxean euskaraz bizi gara. Pozten naiz. Mila esker. Bai, mila esker zuei. Zuei. Izkiak izkututik adartu zarkira. Peñak ere, euskararen alde, Peñak ere, Peñak ere. Peñako kide txikiak eta gazteak, Jipitapa, jipitapa! Jipitapa, jipitapa! Udalean sartzeko zuen laguntza beharko dugu poliki, mesedez! Egunon, norekin gaude gaur? Bani Amaia. Igor. Ni Idoia. Eta ikusten dut korrika egingo duzuela, ez? Bai, egia esan asteburua daramagu korrikaren atzetik, hauek Maulen hasi zian, gero Isaban ere egin dute korrika, eta goizean Txantreatik pasagea baita ere. Eta nongoak zarete zuek? Zarauzarrak. Zarautzekoak. Eta Zarautzen ere korrika egingo duzu, ez Zarautz Donostialdean? Noski, bai. Hori jo bizigea. Gu hori joan bizigea, Zarauztarra naiz, baina hori joan bizigea, eta asteazkenean pasako zaigu bertatik, bai hori jotik eta baita Zarauztik ere korrika, eta bai, korrika egingo dugu, nik, zuerte eukiko ez furgonetan ingoetela zatitxo bat, bai bitu antxendatu dira, satari lanetan aituko naiz, ordan, plazer hori ere bizikoet. Eta nola bizitzen da korrika furgoneta barnetik? Eske hori da bizitzan behin bizi beharreko aukera balin bakazuen noizbait beharreko zerbait. Nik uste zerbait deskriba ezina dela, herri oso bat ikustea korrika lekuko horren atzetik, oihuka eta denak euskararen alde hori deskriba ezina den sentsazioa da, eta nik beti esaten dut droga moduko bat bezala dela, kriston txutea dela, lanean jarraitzeko, kriston txutea euskararen alde borrokatzen jarraitzeko, eta hori. Eta suposatzen dut beti hitz egiten dugula ere furgonetaren atzetik doan jende guztiaren inguruan, ez? Baina furgonetatik ere aurretik ikusiko duzue itxoiten dagoen jendea. Nola bizitzen da hori? Nik egia esan, nik ikusteten nian da lekuko aldaketa, ni honi izan nahi zentan lekuko aldaketaren momentua ikustet, eta bai sentitzen dezula albotatik jendea sartzen hasten dela, zuk ez dezu ikusten zenba jende da hon, eta derrepente, herri handietan eta ikusten dezu sartzen nahi dira leku guztiatik, hau dana nundik atera da, ez? Eta derrepente sorpresa ikaragarria da, dena bete egiten danean jendez, ez? Eta hori da. Uste duzu korrika azken urteetan aldatzen joan dela? Aldatzen zen modukoa, ez nahi zu. Ez dakit, jende gehiago, gutxiago, gauza gehiago, igual korrika baino lehenago ere ekintza desberdinak antolatu herrietan eta... Bai, hor dago astero korrika hasi baino lehen aste bat edo 2 aste korrika kulturala, herriz herri. Gero niek atzo nintzen ahotsa.info bideo bat ikusten, Tuteran zeuden eta Tuteran pixkanaka jende hori, hango jendeak edago gauzak antolatzen, pixkanaka beak esaten ez. Nabaritzen daude jendia pixkanaka badoa bultzatzen herriberan, hor ribera pixka jodituta daude eta gero Gipuzkoak baita ere juntzan autobus batzuk, autura hartu diet, bai.
Gauza bat dijoa pixkanaka aldatzen eta jendea bultzatzen eta bai, nire ustez da pixkat baita ere guri atea, gure zona de konfort ez da, gu gaude bizitzen Gipuzkoan eta Gipuzkoan, gero, ondo gaude, ondo, komien artean, ondo gaude baita ere euskarakin eta hori, eta gero ikusten duzu beste realitateak, baina hango jendeakin baita ere hitzeiten duzu, eta esatzen zu, bueno, bapagoaz, pixkanaka eta aurrera goaz, osea, ondo, badago. Orio eta Zarautzaldean, kaleetan euskara nagusitzen da gehien bat? Egia da, arnasguneak direla, euskaraz bizitzeko aukera daukagula, baina oraindik erdera entzuten da, nahi baino gehiago, gero eta gehiago, behar baino gehiago, baina gure zapatetatik, hau da, azkenean eremu oso euskaldun batez hitz egiten ari gara, baina bai guk ere nabaritzen dugu, jende pila batek dakila euskaraz, baina erabilera ez dela inbestekoa. Osea, gure inguruan bai sumatzen dugula, jende askok jakin badakiela, baina gero egunerokoan ere, badao, euskara jakin eta erabiltzen ez duen jende asko. Eta hori nabaritzen. Barkatu, jende horien artean, uste duzu gehiengoak gazteak edo nerabeak direla, edo orokorrean adin guztietako jendea dela? Danetik dago. Gure kasuan adibidez alabakin ikastolan parkian zaude eta guraso erderaz hitz egiten, gero gurasok horiek esaten zu gure alabaren daude umiakin hor jolasten dakize eta gurasoak pasatzen du umiak eta gurasok gero, da como danetatik, da pixka como, osteraz, guazen zoze itia, hau ezin dugu, kiston altxorra dakau eta hau ezin dugu. Eta zer uste duzu adibidez egin beharko genukeela euskara gehiago bultzatzeko edo zer bururatzen zaizuen? Jarrera aldatu, egurra eta jarrera aldatu. Txipa aldatu, buruan. Txipa, jarrera nahi dut esan, dana hor. Galdera horren erantzuna zaila. Arrazaia, bai, ja. Botoi bat hola emateko eta jazta ez, baina gu gure aldetik jarrera aldatu. Jarrera edo txipa edo benga, eta egurra. Hori da. Bai, eta jazta. Bueno, eskerrik asko eta oso ongi pasa. Eta hango korrikan ere asko disfrutatu. Eskerrik asko. Zuei. Ondo segi. Berdin. Itxiko gara Bilbora, ez dago presarik! Jipi txapa! San Francisco eskolaren aldamenetik! Euskaraz ikastetuen auzoa da Nezarra! Euskaraz bizi nahi duen auzoa da Nezarra! Hau batzuek! Txalo Iruña! Besua gora! Txalo Iruña, txalo! Ederkiari zarete! Estutzen doaz gure Nezarreko kaleak! Zabaltzen gure bihotzak! Edatzen euskara! Txalo bero bat aekariz! Lasterra eta zoragarri hau! Erogarri hau gure lakartzeagatik! Egunon, norekin gaude gaur? Amalur eta Itxasne. Eta zenbat urte dituzue? 11 eta 7. Ikusten dut petoarekin zaudetela, korrika egingo duzue? Bai. Eta entsaiatu duzue zerbait korrika egiteko? Ez. Bueno, berdin da, zuek egin ahal duzuela eta listo. Korrikako abestia gustatzen zaizue? Bai, ni badakit de memoria. Buruz ikasi duzu eta non ikasi duzu? Ikastolan eta etxean. Etxean ere entzun duzu? Eta kotxean. Eta ikastolan zerbait gehiago egin duzu korrikaren inguruan? Bai, korrika txikia. Korrika txikia, eta nola da egun hori? Joaten gara bi klaseko kurtsoko, bi kurtso bakoitzeko, eta da, bi klase daude A eta B, orduan bat klase Akoa eta bestea klase Bkoa. Eta bi kurtso bakoitzekoa eta joaten gara korrikan. Eta zuen lehenengo aldia da korrikan parte hartzen duzuena? Ez. Ja, txikitatik egin duzu korrika? Bai. Eta norekin? Amarekin. Eta gustatzen zaizue korrikaren eguna? Bai. Super asko. Bai! Zer da gehien gustatzen zaizuna gaurko egunaren inguruan? Korrika egitea.
Korrika egitea. Eta batzuetan lekukoa eramatea. Lekukoa eraman duzuela izpai? Bai. Abira, eta non? Bueno, ez. Zen beste herri bat. Beste herri batean. Orduan leku gehiagotan egin duzu korrika, ez bakarrik Iruñan. Bai. Ba, poste naiz? Eskerrik asko. Eta ongi pasatu, balen? Bale. Aio. Tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Zenari eustea, baina izkutatzea ez alda tristea. Nahi badegu euskera igotzea astea, komeni da korrika. Ederkiari zarete! Peña Federazioak udalari pasako dio momentu batetik bestera. Batuko bazarete, batu zaitezte pankartaren atzean, mesedez? Zortzi behatzi hamar Euskal Herria. Peñak ere! Peñak ere! Zortzi behatzi hamar Euskal Herria korrika dirulau bost. Egunon. Egunon. Nola da zuen izena? Ni Kontxi. Josune. Eta korrika egitera etorri zarete? Ba, asmoa, demora asko ez, baina bueno, saiatuko gara. Bai, hasiko gara goizeko 5:00 Barañoinen, gero oheratuko gara eta berriro orain Iruña aldera. Eta goizeko 5:00 giroa zegoen, ja? Bai. Falta zen umeak, ordu honetan ezin dira atera. Baina bai giro, bai, oso ona, bai. Eta hemendik pasatu ondoren, korrika beste leku batean egingo duzue edo ja aski? Ni honekin ja nahikoa. Egon naiz toki batzuetan, mendian egon ginen, Egon ginen ostiralean, bai, zeren gure mendiko taldea erosi zuen kilometro bat hor Nabaskuez aldera eta egon ginen han korrikan. Eta bueno, ni nola sakanakoa naiz, bihar pasatzen da Bakaikutik, nire herritik, eta ordu ni korrika, egongo naiz Bakaikun ere, osea, bai. Poste naiz, eta korrika dagoen guztietan parte hartzen duzue? Barkatu, ez dut... Korrika 2 urtetik behin egiten da. Beti. Betidanik, bai, beti. Eta uste duzue korrika azken urte hauetan aldatzen joan dela, edo mantendu dela? Nik uste du gero eta gehiago, jende animatzen da, nire inguruan behintzat, gero eta gehiago, osea, bai, pozik, alde hortatik, bai. Nola bizitzen duzue zuek korrika? Nola prestatzen zareten leku honetan egingo dugu? Nola aukeratzen dituzue lekuak? Bueno, ni naiz eta sakanakoa izan, etortzen naiz astero Iruñara eta hemen ere gustatzen zait eta nire herrian eta edozein tokian ongi dago. Posten naiz, ale, eskerrik asko. Egunon Iruña! Euskal Herria korrika dirulau. Iritsi da korrika! Tipi-tapa! Udalera sartzen dagoz, Peña Federazioa presidenta den Raquel, une honetan mesedez ez batu, une honetan udaleko ordezkari guztiei poliki mesedez. Egunon Iruña! Iriaren bihotzean mesedez, salto! Euskararen txupinazoa iritsi da! Egunon, zer moduz? Ongi eta zuek? Ongi. Bueno, zer da korrika zuretzat? Bueno, korrika da euskara babesteko eta bultzatzeko dugun beste modu bat. Baditugu batzuk hemen Euskal Herrian eta hau da garrantzitsuenetako bat eta oso simbolikoa. Oso simbolikoa. Eta nola antolatu zara gaurko eguneko? Bueno, pues egia esan da, niri esan diata egon behar nuela hemen, ordu biterditan udaletxeen atarian, eta hemen nago. Ja, niri ez dago askoz ere gehiago. Korrika lekuko hartu, metro batzuk egin, gero pasako dizkien nire kideei, eta listo, eta gero, aguantatuko dugu, aguantatzen duguna, eta gero oraindik ere denbora izango dugu bermuta edo zerbait hartzeko hemendik. Plan ona da hori ere bai, Plan bikaina batez ere, korrika egunetan sekulako giroa montatzen delako, eta gainera giro sanoa, polita, beraz, disfrutatuko dugu, nola ez? Poste naiz.
zer sentitzen duzu lekukoa hartu eta eramaten duzunean? Ba, sekulako emozioan. Beti gogoratzen dute lekukoa hartu nuela lehen aldiz, ez dakit, Nafarroko Pirineo aldean, ordu txikitan, ez dakit, gaueko 4:00 edo, orain dela urte pilo bat, 80 hamarkadan, eta, garai hartan euskararekin ari nintzen tipi-txapa, titulu ateratzeko, eta orain berriz, tokatzen zait alkate bezala, sekulako emozioa. Pozte naiz. Eta nola ikusten duzu euskararen egoera orain Iruña herrian? Pues baditu gauza onak, gero eta jende gehiago da euskalduna, badugu oraindik emateko jauzi bat, eta da hori jakitetik erabiltzera. Ni badakizu bizitza guztia izan naiz irakasle ikastola batean, eta jakin badakit milaka euskaldun gaudela Iruña herrian, orain demostratu behar dugu eta euskara hitz egiteko eta ez dakit, hori ahalegin hori, egin behar dugu ez da ahalegina, baina jauzi bat eman behar dugu benetan erabiltzeko gehiago. Nola azalduko zenioke agian zer den korrika euskalduna ez den bati edo korrika ezagutzen ez duen bati? Ez dakit, hemen Iruña beti esaten dugu bi hizkuntza dituen hiria dela, gurea da, gure bigarren hizkuntza erabileran, baina berriz zaharrena eta pixka bat euskaldun egiten gaituena kantak dioen bezala, eta orduan korrikan bultzadatxo hori eman ahal izatea da sekulako privilegioa eta aukera. Sare sozialetan ere ikusi dut Euskal Herritik kanpo korrika antolatu dela beste herrietan. Bai, begira, justu atzo irakurri nuen sare sozialetan baita ere, Euskal Herritik kanpoko 45 hiritan antolatzen dela, haien artean New Yorken, Sydneyen, Caracasen, Mexikon, Berlinen, ez dakit, Bartzelonan eta Madrilen ere, eta arrotasuna da, horrek esan nahi du baita ere edonon euskalduna gaudela. Eskerrik asko, eta disfrutatu lekukoa eramateaz eta gaurko plana orokorrean giroaz. Saiatuko gara, eta zuek ere amaitu alik eta lasterren eta benga disfrutatzera, ez? Eskerrik asko guk, aste artean egingo dugu Elizondo. Vale, ados, ederki. Mila esker, aio. Euskararen txupinazoa, Peña Federazioa, Udan taldeari, Asiron eskuan, une honetan lekukoa, bagoaz! Asiron, egunon, tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta hemen, Iruñako Udan talde osoa! Normalean maldan gora euskararekin, gaur maldan bera! Endika, Maider, Salua, Jose! Aitziber, guazen, guazen! Eta eskuan, lekukoa une honetan, hiriko alkatea! Joseba Zironek, eta horren gure zinegontziak neskak, gora lekukoa! Udal ordezkariak, zinegontziak! Hauko zuek! Baita alkatea ere sasoiko! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ederran argazkia! Entzierroa baina alderantziz! Iruña, gora besoak! Txalo, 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 txalo! Entzierro izugarria! Euskararen alde! Udal ordezkari guztiak! Urte osoa zehar! Bostatu zaizue hau ateratzen, baina hemen gaude! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Iruñan ere! Mantendu distantzia! Bestela... Egunon, nola izena duzue? Ariane. Leire? Eta Leire ere, bai. Eta korrika egingo duzue gaur? Bai, nik korrikatu dut Antxoainen eta Txantrean, ja. Eta ni Burlatan ere bai korrikatu dut. Eta nola zegoen giroan? Jende asko zegoen? Bai, pues giro superona. Eta super polita. Bai, gainera guztiak euskaldunak, zein oso polita. Nola bizitzen duzue korrika? Txikitatik egin duzue? Bai, txikitatik gainera hori ikastetxe publikoetan ikasi dugu, orduan pues hori, korrika asko bizi izan dugu ikastetxetan. Bueno, egiten genuen korrika txiki. Korrika txikiak. Zela eskoletan egiten dute, pues hori.
Eta aurten irakasle bezala, nola bizitu duzu zuek korrika zuen aurrekin, ikaslekin? Niretzat izan zen super polita, zeren ikustea txikia gainean inago 3 eta 4 urtekoekin, orduan hori da ilusio handia egiten die, orduan da super polita ikustea eta haien poza eta hori oso polita izan zen. Gainera, harro sentitzen zara euskalduna izateaz, eta aurrei erakustea hori. Nolakoa den euskalduna izatea. Nik hasi negarrez negoen, izan zen super polita. Ze ongi. Eta nola ikusten duzu euskara gaur egun, euskararen egoera? Nik uste dut ari dela berriz nola berritzen, baina oraindik dugu bide luzea egoteko ongi euskara, ez? Horregatik, korrika oso garrantzitsua da eta egitea gauzak euskara sustatzeko. Eskerrik asko, eta oso ongi pasa. Komuneraino sartuko zarete nahi gabe, Abertzatrearra osasuntxu dagoen eta sasoitzu! Baga Jose, lekuko agora! Tipi-tapa! Tipi-tapa! Eta une honetan Jose Laurrea zinegotziak du lekukoa! Du mezua! Du euskara! Bilbora iritsiko dena! Siberutikan atera zena! Iruña barrena! Tipi-tapa! Iruñako laguno, txalo handi bat mesedez, pankarteroi, inkulako esportzua egiten ari denera. Eta bai, gure kultura, euskaraz laitziagatik, eskerrik asko Maider. Txalo bero bat, gure ordezkariari. Aupa Maider, aupa zu! Iruñan ere! Iruñan ere! Iruñan ere! Iruñan ere! Eta orain hemen gaudela, festaro grabatzen ari den honetan, Ander zorionak, hainbet zauden, urtezkotako zorionak. Ander zadeko ordezkariak orain, zazpi kilometro egin ditu. Siberutikan Iruñera, Nabarregi auzoan txantzean, goaz? Egunon! Egunon! Nola izena duzu ezek? Nina Izaner eta ni Bidart. Eta hemengoak zarete Iruñekoak? Ez, Lezokoak. Lezokoak, eta Lezon korrika pasatu da ia? Ez, pasatuko da asteazkenean. Eta nire korrika egingo duzue? Bai. Nahizta oso goiz izan bai. Ze ordutan pasatzen da gutxi gora bera? 6ak 7ak. Eta ernatuko zarete, Bai. Pozte naiz? Eta gogoak dituzu hemen Iruñan korrika egiteko? Bai, ni gogoakat, eta loesterretorikoa eta benga. Eta prestatu zarete korrika egiteko? Ala, bueno... Bai, atzo ere egin genuen duela 2 egun ere atarratzen, eta... Eta gustatzen zaize baden giroa eta korrika egitea? Bai, oso divertigarria da. Bai, eta nor da familiako azkarrena? Denok bastante azkarra. Denak zarete azkarrak. Eta ikastetxean korrika landu duzue, zerbait egin duzue? Bueno, egin ditugu petoak, ez? Peto batzuk, eta gero ere dantza bat horren inguruan, eta hoi. Korrikako abestiarekin edo bertze abesti batekin? Korrikako abestiarekin. Aurtengo abestiarekin? Bai. Eta gustatzen zaizue? Pila bat, oso ona. Pozte naiz? Bueno, eskerrik asko, eta disfrutatu? Berdin. Vale. Konparsa batu zaigu, gozatu kilometroaz, jipi-txapa! Jipi-txapa! Eta hemen, Carmen Kaleko kurra zoragarri honetan, eskerrik asko korrikara batzeagatik, hemen gaude!
bagoaz beraka! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Lekukoa ere ziortzatxe! Gora lekukoa! Euskarak lotuta! Gure euskara zuena da ere bai! Eta korrika hau guztiona! Txalo, txalo, Iruña, gora, gora! Egunon! Nola da zuen izena? Naiara? Peru. Eta nondik heldu zarete? Bilbotik. Leioatik. Eta Iruñera korrika egitera animatu zarete, Bai, etorri ginen atzo, zen nire senarra gaur korrika egin du erdi maratoian, Zubiritik Iruñera arte, eta ja korrika egingo dugu berriz. Eta nola ikusten duzu hemen Iruña herriako giroa? Oso ona. Ederra, ambiente superpolita. Poste naiz. Bilbon ere horrelako giroa ikusten duzu ez? Bai, askotan. Bai. Eta nola ikusten duzu euskara gaur egun zuek? Euskaraz bizi zarete? Gora zuek! Poste naiz lagunekin ere euskaraz egiten duzu. Bai, etxean be. Poste naiz. Asko disfrutatu gaur. Eta Bilbon ere bai. Eskerrik asko. Zuei, gilesker. Aldezarreko errandoiekin, ordezkariekin, bizilagunekin, jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Aldezarreko bizilagunak ere egin duzue! Eta korrika hau, zuentzat! Begira, argazki ederra egingo dizuegu lekukora maneak! Hortxe gure bazkartu, eskerrik asko! Eta orain argazkia! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Aekaren kamisetarekin, ederkari zareten neskak! Aldezarria barrena, poliki, zaldizuritik barrena! Txalo bat txalapartariei! Zaldizurian, orain! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Egunon! Nola da zure izena? Amaia. Amaia, eta nondik heldu zara? Bueno, ni Iruñekoa naiz, baina Lesakan bizi naiz. Lesakan bizi zara. Eta nola bizitzen duzu zuk korrika? Bueno, emozio handiz eta bereziki Iruñan, bizitu ditugu urtean euskara etzen apenas somatzen kalean, eta orain, hori ez, biziago dago, inoiz baino gehiago, eta lokogunetan emozio handia sentitzen dugu bai. Uste duzu euskararen erabilera asko aldatzen dela Lesakan eta Iruñan? Bai, asko bai. Erran dezakegu euskaraz bizi garela eta hemen gero eta gehiago aditzen da, baina, bueno, bai, ezin da konparatu bai. Eta ze ezberdintasun dago korrika hiri batean egitean edo Lesaka den bezalako herri batean egitean? Bueno, hemen handitasuna, jende pila bat ibiltzen da, eta herritan, igual biziago joaten da, igual personalagoa da, igual herrian egiten duzu zure kilometroa, zure ikastolakoa edo zure elkartekoa, hemen anonimoagoa da, baina nire agitzen emozionante iruditzen zaite Iruñan korrika egitea. Bueno, eskerrik asko. Mila esker, Zergatik, arte. Ana noren izenean orain! Ane! Lehen lehendakarien ondumezko elkartean gezurre badirudien eskerrik asko, Ane! Ane Almesetxea, txalo bero bat! Eta Rano elkarteari! Urte hauetan euskaraz eta kulturaz aldezarra blaitzeagatik! Jipi-japa, jipi-japa! Atzoginen ume eroak, ametsuz bateri lotuak, gizartearen emagalduak. Iruñako katedraletik, eta katedralera iritsi da euskara! Arrano
guztiei! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Lasai, lasai! Ane, Aranoren izenean, ongi zaude? Bai! Barkatu! Antolatu gaitezen? Batzeko gauza zatarra, aldiaren susta Lasaiane, orain aldaketa tokatuko da, gora lekukoa! gaur aldizara Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Nabarre! Egunon! Egunon, Nola da zure izena? Mikel Asiain. Mikel. Bai. Eta korrika egiten etorri zara? Korrika egin dut Atarrabian, hor bueltatxo bat, gero Burlatan ere bai, eta orain igo gara Iruñara, noski jarraitzeko. Zatitxo bat, besterik ez, baina zatitxo bat bai. Zenbat kalkulatzen duzu egingo duzula hemendik aurrera? 3 kilometro gehiago, gutxi gora bera. Lehenago parlamentuan inguruan, eta gero Labriten aldapan zonalde horretan. Bale. Bai. Eta zer da zuretzat korrika, nola bizi duzu gaurko eguna? Oso egun berezia da beti danik, sortu zenetik, saietu gara beti korrika egiten zatitxo bat behintzat, Euskararen aldeko hain zuzen ere lasterketa bat delako, eta gure kasuan oso argi izan dugu beti Euskararen aldeko edo zen gauza prest gaudela egiteko ere. Noski, korrika egiteraino ere. Zenbat urtez gutxi gora bera hartu duzu parte korrikan? Hasieratik, sortu zenetik horretzen naiz, badukat adina, eta horrezegatik horretzen naiz lehenengo ediziotik, eta Tarrabian, ni Tarrabian bizi naiz, eta Tarrabiatik pasazenean hor egon ginen, ere, bai. Giro ez zen hain nindartzu, hain polita, hasierak beti hasierak dira, ezta? Nolakoa izan zen lehenengo korrikan? Nola deskribituko zenuke edo aldaketa orain arte? Gizartea ezberdina da, nik uste dut orain gero eta jende gehiago parte hartzen duelako, eta gero ere nabaritzen da, adibidez orain, gora pizkat gorago baldin bazoazte ikusiko dugu zelako giroa dagoen, orduan, eta, hasierak beti badute bere zailtasuna, eta purka joan da ezten, zorionez, eta eskertzekoa da ere, gero eta jende gehiago parte hartzen du, eta politagoa. Ez dakit gogoratzen duzun, baino nolako jarrera izan zen orokorrean gizartean aipatu zenean korrika egingo zela eta ez jakintasun horrekin, ez? Jendeak ze iritzi zuen? Egia ez etegoen nahi zuzon, orointzin ideia ez dakit nola asmatu zen, baina nik uste dut benetan asmatu zutela. Agian, suposatzen dut lehenengo edizioan ez dutela espero 40 urte eta piko beranduago horrela egotea eta hain arrakastatua izatea. Poste naiz. Eskerrik asko. Zuei. Zer gehiago komentatu nahi duzu? Ez, jende animatzeko, aurtengoa izango da, baina hemendik urtetara hemen izango gara beste behin, jarraitzeko eta, beti Euskararen alde. Bale, eskerrik asko. Zuei. Egunon! Iritsi da korrika Nabarreniako! Idorri ospetsura! Hemen gaude! Hemen gaude! Hemen gaude! Euskararen honetan Arrano elkartearen izenean, lehendakari emakumezkoa! Ane, gora lekuko, polita! Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa!
Egunon. Egunon, bai. Nola da zure izena? Txuma. Txuma. Eta korrika egingo duzu? Bai, atzo, eta gaur, eta gero. Osake, atzo, herriberan, kriston ambiente oso polita, milagro. Milagroa zoragarria. Una pasada, superpolita, bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna giroaren inguruan eta jendearen inguruan? Harremana da superpolita, jende desberdinak, giro superona, aletsua, eta hori. Eta nola ditzen da, hermandad hori. Oso polita da giroa. Poste naiz. Eta hemendik hasiko zara korrika egiten? Bai. Hemen, gaur txantrean. Egin du korrika txantrean, eta gero Iruñara, kilometro batzu eta askia. Eta orain zenbat kalkulatzen duzu egingo duzula gutxi gora behera? Zenbat zer? Kilometro edo zenbat korrika? Ni? Igual, atzo eta gaur, 15 kilometro gutxi gora behera. Bai. Nahikotxo. Ez, bai. Arrasongi. Eta nola ikusten duzu oraingo jendea eta euskara? Non? Nola? Nola? Hemen Iruñan? Hombre, oso ongi. Dago eskola, ikastola, eta hori da umeak jegeina euskeraz, hemen Iruñan. Kriston ambiente euskaldun dago, Iruñan, auzoan, eta, guztietatik. Zuk ere euskaraz egiten duzu? Ni euskaldun berri naiz, Ni ikasi du euskaltegin, eta hori, nire ama da euskalduna zaharra, bai. Eta noiz hasi ziren euskara ikasten? Me kagoen laba. Ez dakitzen badute. Asko, uste harkezo. Eta nola animatu zinen euskaraz ikasten astera? Da gure hizkuntza, eta gure kultura, eta gure giroak. Bai? Eta zer esango zenioke orain euskaraz ikasi nahi duen pertsona bati? Ikasten, euskara ikasten, hori da gure hizkuntza, da gure kultura, gurea da, gu gara euskalduna. Bai, poste naiz. Vale. Eskerrik asko, Zuei, eta ongi pasa. Vale, berdin. Aio. Estafeta ederra egin dugu! Beso amor, estafeta! Eta orain, mantsoago joanen gara. Aldezarreko kilometro hauetan guzuen erritmo da.
Hemen, gertuko tratua nahi baldin baduzue eta euskaraz ez izan dudarik. Indi bat, klik, argazkirako. Iruña egunon iritsi da korrika! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Gero kalea, geure artean, inoiz egiten ez bada. Horregaitik Hemen, gure salperdinetako erlojua daukana! Casa del Lipotik Gaztelu plazara! Altxa lekukoa! Zero lekukoa ez dugu ikusten? Poliki? Guk zuen zai? Santo Iruña, santo! Txalo, txalo Iruña, txalo, txalo! Hemen gure komertzianteak! Hemen gure bihotza! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Txapitela pera orain! Guzuen erritmora? Ta zer moduz Iruña? Besoa gora eta dantzatzen badugu! Korrika! Korrika! Korrika, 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 Korrika! korrika, korrika, kilometroak, ibila dia. Dantzatu besoa gora! Albo batetik bestera, dantza, dantza! Txapitelan! Berak agoaz! Batekinik eta korrika, ekintza hauek eta Gure komertziantei esker! Egunon esaten digute goizero! Dendetan! Oki dendetan! Haragietan! Haragiak! horregatik herriko ekintza, noizean behin. Eta bagoa zuaz plazara berriz ere! Poliki, poliki! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Irentsi arte, kilometroz, Eta orain, gure herriko zuen esku dago! Zuen esku dago lekukoa! Gure esku, zuen esku! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! korrika, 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 Guazen Iruña! Korrika! Korrika! korrika, korrika, Eta zerbait baldin bagara, aurten korrikak argi eta garbi esan digu. Euskara gara! Bagara! Bagara! Euskara gara! Bagara! Bagara! Euskara gara! Bagara! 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 Jipi txapa! Jipi txapa! Jipi txapa! Jipi txapa! korrika, egarri, karrikan, elkarri, korrika, belarri, berri, jarri, korri, korrika, onjarri, lagun bizigarri, korrika, gintzarri, irizirri, uri, korrika, injurri, gurekin, etorri, korrika, uztarri, indarrak, elkarri, korrika, itzarri, erizarri, jarri, korrika, egarri, karrikan, elkarri, korrika, belarri, berri, Alezarrean barrena, gora lekukoa! Gure eskukune honetan, Argentinatik Iruñera etorrita! Argentinatik etxepare gora lekukoa! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Hemisferio honetan ere irri, mesedez irri! Erne furgonetarekin! Lasai Carlos, guzurekin, zugurekin, Argentinatik Iruñera etorrita! Euskaraz bizi nahi zuelako gora lekukoa! Gora gure esku, gora korrika! Jipi txapa, jipi txapa! Eta hemen korrika dendan oraindik baditu zuen